Bueno, egun on danoi eta eskerrik asko gonbiteagatik. Galderari erantzuteko, nolabait nire kokapenetik egingo nuke, ezta? Agroekologia eta feminismoa ditudalako eguneroko bizi esparrua edo, bereziki ikerketa arloan eta eraldaketa ekosozialaren prozesuetan eta nik horre igual 3 ideia eman nahiko nituzke. Lehenengoa, zertaz ari gara agroekologiaz ari garenean, uste ere igual argitzeko beharrezkoa litzatekeela eta ezagutzaren eraikuntza ikuspegitik ere, ezta? Zentzu hortan, agroekologia ez dela bere horretan, eta oraintxe komentatzen ari ginen moduan, Cesar eta biok, produkzio dimentsioa duen, nekazaritza, beltzaintza, basogintza, ekoizpen sistema hoien baitan, baizik eta ekoizpen produkzio dimentsioatik haratago, ez? Badituela baita ere beste dimentsio sozioekonomiko, politiko, kulturalak, ez? Nolabait tokiko elikadura sistemekin errotua egotea proposatzen duelako agroekologiak eta zentzu horretan tokiko baita ere, ez, dimentsio politiko eta kulturalak ere oinarri ditu, ezta? Hori ez naiz hori azaltzen sartuko, baina nolabait hori dela ere abia puntua, ezta? Eta hau azpimarratzen dut, badagoelako gaur-gaurkoz ere, aipatzen ari zinean ildotik, agroekologiaren ere kooptazio bat. Nolabait ulertuta, dimentsio tekniko batei lotutako, nekazaritzaren ikuspegi biointensibo bat, edo, ez? Askotan horrekin ere lotzen dalako, ezta? Eta nolabait ere agroekologiak zentzu horretan, gure realitate materiala eraikitzeko eta eraldatzeko, helduleku bat eskaintzen digu, ezta? Galderak erantzuteko beste leku bat. Eta ezagutzaren eraikuntzaren ikuspegitik, zentzu horretan agroekologiak lotu izan du, orain aipatzen ari garen, landarereri edo abeltzaintzari edo basogintzari buruzko baserritar, indigena eta nekazarien ezagutza sistema tradizionala, zientzia moderno, ekologiko eta agronomikoak datozen disiplinekin kombinatzen ditu. Nolabait hor hitz egiten da jakintzen, ez, ekosistema bat edo jakintzen arteko elkarrizketa bat sustatzen dela. Eta hoiekin, jakintzen elkarrizketa hoiekin, mendebaldeko zientzietako eta tokiko baserritar indigenen ezagutzak integratzen direla, zenbait printzipio sortzen dira. Beraz, agroekologiak sortzen ditu printzipioak eta ez ditu hainbeste teknikak edo soluzio teknologikoak ekartzen, ezta? Ez gara sartuko printzipioetan, baina uste dut badidala importantea hori azpimarratzea zen, nolabait agroekologiak ez du errezeta tekniko bat ekartzen, baizik eta egiteko beste modu bat, ezagutzen eta jakintzen ekosistema horrekin batera, eta sortzen den ezagutza hori printzipioien bitartez, nolabait, nekazari familien edo tokiko beharroiei erantzuteko teknologi konkretuak ekartzen ditu, tokiko kulturak eta tokiko ikerketa prozesu konkretuak martxan jartzen ditu. Orduan, da nola eta norentzat egiten dan nolabait ere ezagutzaren sorkuntza, ez? Dena den uste beharrezkoa dela azpimarratza ezagutzaren sorkuntza horretan menderakuntza sistema bat ere badagoela. Esan gaur-gaurkoz ere erabat zeharkatuta gaudelako, ez? Zientzia eta naturaren arteko zatiketa horretatik. Eta inozua izango litzateke esatea, integrazio bat ematen dela modu horizontal eta perfecto batean agroekologian ere. Orduan, zientziaren ikuspegi arrazionalista hori erabat barneratuta daukagula, eta hau, baita ere, eredu patriarkal eta kolonizatzaile batekin ere elikatzen dela. Testu inguru honetan ezagutza sortzerako orduan nolabait agroekologiak ematen digu dena den helduleku hori, ez?
nekazari baserritar edo herri indigenen ezagutza tradizional horrek dauzkaten balioak tokiko teknologiak eta kontestu soziopolitikoak ere kontutan hartuta, baina importantea dago azpimarratzea zeren ematen ari dalako agroekologiaren testu inguruan kooptazio hori, eta gurekide Marta Riberak aipatu izan duen bezala, badago agroekologiaren resignifikazio bat. Eta resignifikazio horretan izan ere, hau planteatzen da, ezaguntza tekniko bat bezala ulertzea agroekologia eta ez herri ezagutzen, eta hau elikatzen da, zen askotan agroekologia ulertzen da dela zientzia bat, praktika bat eta mugimendu sozialen elementuak batzen dituela, Baina importantea da ez ulertzea agroekologia badala zientzia bat, badala praktika bat eta badala mugimendu sozial bat, ez ulertzea hiru esparru horiek zatikatuak bezala. Baizik eta elkarrei lotuz sortzen dela, narratiba eta baita ere eredu mental bat, Zeren zatikatze horrek izan ere elikatzen du kooptazio bat, Eta horregatik azpimarratzea agroekologiak sortzen duen ezagutza badala sakonki politikoa eta justizia banaketa bat sustatzen duena. Nola eta hori nahi nuen, lehenengo ideia bat bezala, abiapuntu bezala, Gero, bigarren ideia, noski, beharrezkoa da aztertzea, ikuspegi feminista batetik, zein izan dira ekarpenak agroekologian, Hor, azpimarratu behar dela, etxaldeko emakumeak Euskal Herrian agroekofeminismoarekin ekarri duten begirada, eta dela, feminismoak ematen digun bizitza erdigunean, eta bizitza erdigunean jartzeaz gain, bizitzaren erdigunean elikadura, Eta elikadura hori, nork eta nola ekoizten da, Eta azpimarratzen da, emakumeak edo eman diran genero arrakalak, edo ze nolako isla izan duten baita ere elikadura sisteman, Eta hor, gaur-gaurkoz, nekazaritza hitz egin baino, hitz egin behar dugula elikadura zirkuloaz, Eta hor dagoela, ekoizpena egiteko modu bat, elikagaiak banatzeko modu bat, elikagaiak konsumitzeko modu bat, edo baita ere, etxean, elikadurari lotutako baldintzak nola banatzen diran, Eta hor, zenolako zapalkuntzak bizi izan dituzten emakume baserritarrak, besteak beste, titulartasunaren eskuragarritasunean, hezkuntzari izan duten eskuragarritasunean ere bai, beraien baldintza materialak, beraien parte hartze politikoan, hainbat esparrutan, Eta hori, agroekologia eta feminismoaren lotura horretan ematen da, Orduan nik esango nuke ezagutzaren zentzu honetan, batetik jakintzen ekosistema eta subjektuaren, izaera feminista hori kontutan hartu behar direla, Dena den, hori nola eramaten dugun akademiara, edo gure ikerketa egiteko modu horietara, nik gehien bat, agroekologiatik edan dut hor, eta ikerketa ekintza parte hartzailearen bidetik egin izan ditugu askotan, edo ikerketak, baina uste dut ere badagola epistemologia feministak ere ematen dizkigula hainbat alderdi. Uste dut importantea dela, gero igual hitz egingo dugun, eskuin muturraren eraginaren kontu honekin, Eta da, epistemologia feministak, eta Mendebal honetatik hitz egin da, beti ere, ekartzen ditugula hainbat gai kritiko, eta orain dela gutxi ere entzuten zian horrelako batzuk, emakume zientzilariaren egunean eta horrelakoak, Baina nor da ezagutzaren subjektua, aurkikuntzaren merituak nork eramaten ditun, ezagutzaren subjektu eta objektuaren arteko harreman hori nola planteatzen da, natura zientziaren banaketa horretan, errekonozimendu maila nola ematen dan, edo gaien aukeraketa nola ematen dan, edo interesgaiak zeintzuk diran, guraize akademikoak nola egoten diran, hori ere gertatzen dalako, Niri hor inspiragarria egiten zait Dona Jaragoiren hainbat gai ekartzen ditunak, eta zientziaren arrazionaltasun hori zalantzan jartzea eta kategoria ez dikotomikoak sortzea, adibidez, planteatzen dunean, eta gu zientzia sozialetan zeni ekonomilaria naiz eta ekonomia fakultatean eta lan egiten dugu, eta hor
jabetzea, ez, ikerketa egiten dugunean zientzia sozialetan, elkarrizketa inozoak edo aurriritziz eraikitako elkarrizketak ez planteatzea, eta subjektuaren objektuaren harreman horretan, ez, gure posizioa zein den kontziente egitea, ez, eta subjektuaren posizioa bilatu, ez bere lekuan jarrita, porque ez gara bera, ez? Baina bai, ez, bere posizioa bilatu eta nolabait hortikan, ez, entzutea, ez, maila kritiko berean entzutea, ez? Eta hor, uste dute Jaragoirek zentzu horretan ekartzen du, eta, bueno, herri hezkuntzak ere, ez, baserti mundura bezalako prozesu politiko-pedagogikoetan ere landu izan dugunak agroekologian, ezagutza kokatuaren gaia ekartzen du, ez? Eta hor, ze garrantzitsua da, ez, ikerketa egiten dugunean, ez, gaur-gaurkoz gure mendebaldeko sistemak dituen menderakuntza ardatzoiek kontutan hartuta, ikerketan ere, zeintzuk diren gailentzen diren balio sozial eta politikoan horren eraginpean gaudela, ez? Adibidez, testu ingurua kontutan hartu behar dugula, azterketa egiten ditugunean, ez? Kokapena bilatzen dugun horretan, ez? Ez dela neutroa, ez? Ikerketa egitea ez dela neutroa, ematen du objektibotasun bat badagoela, eta objektibotasun feministaren bilaketa bat ere egitea, ez? Leku askotatik begiratu aldirela baitare askotan, ez? Ikertzen ditugun elementuak eta horren kontzientzia hartzea, ez? Nolabait errealitatearen ezagutza, ez? Kokatuagoa eta sakonagoa aukitzeko, ez? Orduan, bueno, igual pixkate labur bilduz, ez? Esango nuke agroekologia eta feminismoak eta horre murgilduta lan egiteak posizio bat hartzera eraman nagoela, ez? Eta paradigma osoa inpugnatzeko nolabait galderak eta erantzunak bilatzeko heldulekoa izan dara. Batetik, bestetik esan bezala, nik uste dut badala ere agroekologia eta feminismoa irekia, ez? Ekosistemen, jakintzen ekosistema horren hildotik eta sakonki politikoa dela. Eta hirugarrena hori, ez? Nola eta norentzat, ez? Erekitzen den ezagutza hori, eta nolabait, ez? Agroekologiak, agroekologia eta agroekofeminismoa nolabait ere ekofeminismoari lurreratzea ematen diolako, nola eta norentzat sostengatzen den bizitza, ez? Ikuspegi kolektibo eta demokratikoagoa ematen digulako, ez? Orduan, nik pixkat elementu horiekin, ez? Nolabait mugitzen ez da uste dut, garrantzitsua dela horietan sakontzean, ez da igual ez dago oso modan, ez? Gero komentatuko dugu, nolabait zenolako etorkizun desiragarriak eraikitzen ditugun baita ere, ez? Eskuin muturreko, ez? Azaleko eta eslogan hoiei aurre egiteko,